Biolentzia sekula ez da. Nire irudiz sekula ez da izan helburua erakundarentzat. Hain zuzen, errepikatzen dut lehengoa, erakunde politikoa delako. Hortia gaz gaitezen, erakunde politiko bat. Eta borroka armatu egiten duena, baina tresna politiko bezala. Orduan, biolentzia edo bortxa erabiltzea ez da sekula helburu bat. Badakigu erabiltzen duenak, eta kasu honetan etxaiak ere, kalteak egon daitezkela, eta erakundea beti danik saiatu da, kalte olako albuko kalte horiek ekiditea, eta hori oso zaila da. Ba, buelta zinezko kalteak, horik larria dira denentzat. Eta ni betidanik eskatu nahu hori, eta hori sentitu diat barru-barruan, barru-barru tripatik. Errantzi izan zuen anotako proposamenak? Ni guzti dut, eta ez bakarrik Euskal Herrian, kanpoan ere, da. Kanpoko eragileak, topo ingenituen eragileak ere oso garbi ikusten zuten. Eta haientzako ere, bere ikuspegitik eta bere zuten esperientzitik ikusten zuten hori egingarriagoa. Genebako alergo bilera ustailaren 14an bukatu zen, bilera zail bat. Zail bat. Ustailaren 14an, gustora ateratzen zen. Ara joan baino lehenago, sinisten nuen. Hortan sinisten nuen, ikusten nuen aukera zeola. Eta sinismen hori joan aurretik, hankaz gora bota zidan erakundeko zuzendaritzako batek, esan zidan zerbaitekin. Ohartu nintzelako, pertsona horrek, zuen pentsamoldea, negoziakete bari buruz, eta nerea, punta baten da besten zela. Baina orduan konturatzen naiz, erakundean zerbait gertatu dela. Adierazpen horiek ziren, giltza, bi prozesu horiek nola baiteko eramateko. Kostinua zen, giltza izatea, hori, irikitzea. Eta hor bi arlo, irikitzen da ondorioen bigarren fasea, zen lehena da hori dena zehaztea, bigarren fasea jartzen da maiganean. Eta orduan, hori goazen hitz egitera. Goazen hitz egitera gauza konkretuaz. Ezen nuen Madrid, konpontzera bateko... Nik sinisten nuen, okerren bilen, baina sinisten nuen, bueno, okerren bilen, ez. Ez nahi bilen okerren, nik sinisten nuen. Eta kustinua hori hankargoa joan baldin mazan, etzen bakarrik Madrilen jarrera engatik. Nazioarteko gobernuzkanpoko erakundeak eskatzen dutelako, nolabaiteko berme bat delako behintzat. Eta bestan lehen batetik, buztita doden gobernuek ere esaten dutelako, joder, nahi duguna da, norbait, nola esan, nolabaiteko trajektoria duen norbait, eta horregatik da. Horregatik konbentzitzen diate, esaten diate. Baina nik nire kezkada ziatik, baina nik hor topatuko ditudan erakundeko ordezkari horiek, baina txipaldatu dute, edo oraindik pentsatzen dute hemen nolabaiteko eskema militarista hortan segitzen dute. Eta orduan esaten diate, biurgune hori, zuk aipatu duzun 2009ko biurgune hori, biurgune hori ematen, ibili diren militanteak direla eta bar, eta horrela bada, ados. Ikustezu Euskal Herria buru jabetza prozesu baterako prestatuta? Bai, zena dit ez. Baldintzak eta... Baldintzak baditu, hori hala da. Hori garbi dago, baldintzak badaudela. Baldintzak arlo desberdinetan. Izugarrizko potentzial bada Euskal Republika zehatik ez. Baldintzak denak ditugu. Denak. Herria... Nik ikusten dut, belaunaldi berriak, atzetik datozen belaunaldi berriak, borrokatzerako zentzu horretan gogoa dutela. Ikusten dut baita ere, gogoa izanik ere, beste mende baten gaudela, beste tresna batzuk dituztela, guk ezagutu ditugunak, baina beste etxai batzuk ere, lehen hitz egin dugun neoliberalismoak eta mundu globalizatuak eta ekartzen duen etxai hori, baina konfiantza emanez, eta konfiantza uste dut eman marzeiola, eta lan eginez egunero guk ditugun tresnekin atzera ezina daiteke guera.